arkurik piztuta egan, argitan zabalik maitasun bidean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santu izenean. Amen. Jauna zuekin. Hemen dugu leku hain polit batean. Eta gaur apirilaren 16an ospatzen dugu Santa Engrazia. Zaragozako martiri bat. Gero, kontatuko dizuet, behar badabakizue, ni baino be, bere historia. Lehendabizi, onar dezagun pekatorio garela. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti saltsua eta gure pekatoa barkaturik, eraman gaizala betiko bizaran. Egin dezagun otoiz. Hoi jainko, zuz deitu zenun, engrazia santua mundu hontan gauza guztien gainetik zure erregeza bilatzera, maitasun osoaren bideari jarraituz. Egizu guk ere, haren otoizak lagundurik, egin dezagula aurrera maitasun bidean espirituko pozez. Zure seme Jesukristoren bitartez errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Eta eserik, eta entzun dezagun jangoikaren nintzen. Deuteronomio liburutik. Moises, honela mintzatu zezaion Israel herriari. Jaunak Leviren leinua bereizi zuen eta eginkizun haue zarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedeinkatzea eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israelderrek bezala. Jauna baitute beren ondare, jaunak zure jainkoak hitz eman dien bezala. Jaunak esana. Kanta jaunari zuruzina, egin maitzu haren naia. Piztu da Kristo, aleluia, gure kantago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure kantago, aleluia. Hauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoen evangelioa San Mateoren liburutik aintzazurik jauna. Aldi hartan, Jesuk esan zien ikaslei, nire ondoren etorri nahi duenak uko egin bizaio bere buruari, arbeza bere gurutzea eta jarrai biezat. Izan ere bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia nigatik galtzen duenak ordea eskuratu egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea, bere bizia galtzen badu? Eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko? Izan ere, gizonen semea, bere bizia emanen du gizon emakumengatik. Jaunak esana, eskerrak jauna. Bueno, nik ez dakit, zergatik
hemen dugu Santa Engrazia. Ez dakit gero kontatu mesedez, Bino Santa Engrazia ni badakit nor den. Da gazte bat, erromatarren garaian, nahi zuten eskondu patrizio batekin, noble batekin, berak bere baitan erabakizun monja edo bere birtzitate konsagratzea jangoikoari, eta horregatik Dioklezianen garaian urte 303 jaso zuten martiritza Zaragozan. Eta kendu zuten azala, naresoiaron, moztu zioten bular bat, eta paratu zuten klabo bat buruan, martiritza bezala. Santa Engrazianen eta beste martiritza. Gure eduaria, haiek ziren gutxi, baina fidelak. Gu, denok hemen, jaio ginean gure elkartea kristaua zen. Denak herri osoa joaten ziren mezatara igandero, denak lehenbizuko jaunartzea, gero sendotza, kristaua zen ofizialki, gizartea zen ofizialki kristaua. Baina orain, ez, gu kristaua gutxingoa gara, gutxi gara. Baina horregatik fidelagoak izan behar dugu. Gaur egun gure egoera da lehenbiziko kristaua bezala. Atzo, aita santua, Leon, egon zen Argelian. Eta Argelian ere kristaua gutxi gara. Gutxiengo eta niñoa. Baina, aita santuak esan zien, fideliagoak izan behar duzuen. Hemen gizarte honetan, dena musulmandarrak dira. Zuek zarete gaza. Gaza txiki-txikia da, baina zapore hori ematen du. Gaza txikia da, baina gazarekin haragia ez da usteltzen. Gu, egore honetan, hainbeste erlizioko aukera gaza izan behar du. Baina ere, ikasatuak esan zuen, Argeliako kristauak inogu ere, hemen guizin tale izan, argia izan behar dugu. Santa Engraziaren garaian bezala, mundu honetan iluntasun hau daude. Gerraren iluntasuna, bakarrik pentsatzea gu haragia, gorputza animalia garela, ez dagoela Deus eriozataren, eta gu gure fedeak argitzen gaitu. Gu ere, gure seme alabentzat, gure bilobentzat argia izaten alda. Hemen piztu dugu kandela batzuk. Gu ere, gure seme alabentzat, ferea, gure biloben ferea, pizten aldu. Santa Engrazia, agitzaritz, ausarta zen, oso ausarta zen. Eska ezagun bere ausardia, bere koherentzia, bere lekukotasuna. Guretzat, gu ere mundu honetan argia eta gaza izan gaitezen. Eta orain zutik, eskatuko diogu jaunari gure eskaria gaur Santa Engraziaren bitarteko. Nabizi, eska ezagun elizaren alde, mundu honetan argia, gatza izan dadila. Eskadeza jogu jaunari,
eska ezagun pakeren alde. Atzo, Leon Malaugarrak aurrena, musulmanaren artean eska ezagun pakeren alde. Pues gu ere, hango pakearen alde, bino hemen gure bihotzetan, gure familietan. Eska ezagun jaunari, Jesu jauna, gure eskaria. Sufritzen ari diren alde, gaixo den alde, eta, etxerik edo lanik ez duten alde. Eska ezagun jaunari, Jesu jauna, gure eskaria. Eta zenbat jende etorri ziren ona, Santa Igrazia ermitara, gure arbasoak, eska ezagun gure difuntuen alde. Gaur bereziki izango goan Jose, Paulina, Miguel, Josepa, Miguel, Juana, Martín, Lontxo, Jose Mario Lano, tuteneko familien intenzioak, familia Begistain, Urtsipia, eta Gereño Marzol, eska dezaiogun jaunari, Jesu jauna, gure eskaria. Hau dena eskatzen dizugu Jesukristoren bitartez. Eseri eta abez dezaiogun Mariari. Zerun lurren erregina, aleluia, aleluia. Du zaigu Jesus jauna, aleluia. Zure gandik sortu dena, aleluia. Io bitik zutitu da, aleluia. Zerun lurren erregina, aleluia. Aleluia, Kristu zaigu Jesus jauna, aleluia. Zenideok egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan, jauna goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jaunakuk, zure zerbitzariok, engraziaren santuaren oroitzapenean zure aldareak arritugun eskaintzak. Egizulur ontako eragozpenak bazerturik, zu bakarrik izan zaizagula gure aberastasun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, hau da zurekin, eta zure espirituarekin, gora bihotza, eskerra jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonaita beti guk zuri eskerrak ematea. Jaunaita guzti santu, jangoiko alguztiun beti ere korri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede aitormen ederra zindar berria ematen diozu beti zure Elizari. Eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbalmen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu, eta niatu laguntzen. Horregatik guk ere aingeru guzta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure biztika. Osana zeru goienetan, betenkatua jaunaren izenean, dako horrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, santutasun guztian iturri, santu egizkizu bada hogeita ordek zure espiritu isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz buruzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue, eta jan guztiok ontatik. Hau ere gorputza data, zuentzat emango dela.
Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Arzazue, eta dan guztiok ondatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri, eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta biztu zeran jauna, zu berriz etorri arte, hau berri ona. Horregatik jauna, zure semeren eriotza eta pizura goratuz, biziaren ogia eta sainkaliza eskentzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izangoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeur eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Goreita Santuarekin, Florentzio gure gozenarekin eta Liz gizon guzekin batean. Era berean, izango guan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak. Bereziki, Jose, Paulina, Miguel, Josepa, Miguel, Juana, Martín, Lontxo, Jose Mario Lano, Tuteneko familiako difuntuak, Begiristain Urtsipia familiako difuntuak eta Gereño Marzol familiako difuntuak. Eta hildako guztiak ere. Arizazu zeur arpegiren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztio betiko bizila iritz ezagun Jainkoaren ama Maria Virginia Dobatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolo Santuekin, Engrazia Santuarekin eta gizaldi guztietan zure arizkide izan diren santuekin, haiekin batean gora ezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoiko alguzti dorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzak egindu erakutziari jarraikuz, pozez beterik kanta dezagun, gure aita zeruetan zetana. Santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure adia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen ditegun ezkero. Eta izazu guziten taldikan egortzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure gadezu errebetza, zure gagozte indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostuluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira, zure elizaren sinismari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala emaio zure pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan.
Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkar. Jangoiko haren bildotxa, zuken zendezu, munduko pekatua, erruki hauna. Jangoiko haren bildotxa, zuken zendezu, munduko pekatua, erruki hauna. Jangoiko haren bildotxa, zuken zendezu, munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, Ni ez naiz inor esan sartzeko. Baina ezazu hitz bat eta zendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Jainko alguziduna, gure indarrak berritzen dituzu sakramentuenen bidez. Egizu, engrazia santuak bezala, ikas dezagula gauza guztien gainetik beti zure bila ibiltzen, eta mundu hontan gizon emakume berrien irudia agertzen. Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta borain, diogu musu bat, relikiari edo maitasunezko keinu bat. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Nebeinkaza izatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakea, Eskerrak jangoikoari. eta bez ezagun. Eskerrik asko jauna, igoztik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, gugan zaudelako, eta zure bizitaz bizigarelako. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik